azpian mundua dago, izarapean zerua. Kaixo, hasi da 66. SIF eta ez dadila izan SNIF, eta gila esan piurau, bai, izan ere azkeneko alditan gorbata bat jantzi dudana horrela bukatu dut, ezkontzan batean edo. Baina ez, gaur espero dut gorbata bere tokian mantentzea, izan ere nire bizitzan lehenengo aldiz inaugurazio galara joango naiz. Beraz, izar azpian egotetik izar artera pasako gara, agian. Kontua da, laneko sakeleko telefono eramango dugula eta agian aterako dugu selfiren bat izarrekin. Eta euskal izarrak baldin badira, bask selfie. Izan ere gaur gauean zinemira sailean bask selfie estreinatzen dute. Baina zer da bask selfie bat ateratzea? Bitartean korroskada bat botatzea? Korrontzikada bat botatzea? Edo agian bertsoa botatzea? Egia esan, gorbata hau jantzi duan azken alditan, beti bukatu dut bertsoren bat botatzen. Hasi beharko dut errimat pentsatzen. Aizu, bakizu, urkizu, mukizu, betizu, ba, ikusiko dugu nola joaten diren egunak, baina agian bertsoren bat iritsiko da aurrerago. Besterik ez, Xabierletek esango lukeen moduan, Bihar arte aio.